Kaixo, ongi etorri, Hades Espeleologia elkartiak antolatutako hitzaldi honetara. Lekitxoko 700. Urte hurreneko ekitzaldi zen barruan. Pentsau dut, zuen lurrazpiko lekitxo hobeto ezagutzia. Orduan gure burua aurkezten hasiko gara. Hades Espeleologia elkartia gara, esandako moduan, Leartibai eta Urdaibaien ibiltzen gara, joan dan isa 50 urtean. 1978 hasi ginen, eta beti ibili gara lekitxo bueltan. Naiz eta taldia, batez be Gernika ingurukua izan da, jakina, bere urtietan denpora gehiago pasau dau Gernikan bebai. Baina hemen beti ibili izan gara eta bereziki 2010-tik ona. Orduan, hitzaldi honetan, gure herritxei buruzko informazioa etara dugu, pixkat jakin daizuen gure jarduna. Esan behar dugu publikuak espeleologuan barri nahikoa distorsionaua izaten dugu. Zati txiki bat jakitzen dugu bakarrik. Batez be, espeleologia berroia aitzatuta, jentiari burura etortza jakonez dira pintura rupestriak eta istripuak. Orduantxe agertzen gara bakarrik komunikabidietan. Zeo zer pinturak edo grabauak edo agertzen gara nian, edo bateron batek min hartzen da nian kobazulo baten, da kriston erreskatia montatzen da nian. Eta bai, hori ala da, hori eitzen dugu, baina ez hori bakarrik. Horregaitzik guk nahi gentzuen gaur pixkat espeleologuan jardunan ikuspegi zabalau edo osuago bat emon. Orokorrian esan gainke gu ibiltzen garala karstan zientziak esploratzen edo karstan zientziak aztertzen, hobeto esango dunke, gero esploratzen eta gero bai erreskatian be ibiltzen gara. Orduan, karstan zientziei buruz esan behar da, orokorrian geologiakin, antropologiakin, biologiakin lotutako zientzia multzo bat dala, ikusten dozuen modura, espezialidade asko dauz, eta espezialidade horretan jarduten daben espezialista. Guek esango duke danian ibiltzen garala pixkat, baina arlo bakotxeko espezialista monodisziplinarekin elkarlanean. Zeozer gehiago ikartu behar danean, guk dakiunakin ez da nahikoa, eta orduan bihar izaten dugu, asko dakixan, gauza bati buruz, baina asko dakixan gentiakin kolaborau. Orduan horregaitzik, gu danean ibiltzen garalako eta espezialista monodisziplinarekin ibiltzen garalako, administrazioakin egin behar izaten dira zen elkarlan, hitzarmen eta bestelako rotula papel garrantzitsua jokatzen dugu espeleologuok. Esan dako moduan guk danetik pixka dakiulako eta beraz arazuak ekiditeko papel garrantzitsua da, batez be adibidez, imaginau, arkeologian ikertzera sartzen gara, baina, kobazulo horretan animali batzu bizi dira, zagusarra zetzate baterako, orduan ez badu kontrolatzen biologia arlua, igual sartuko gara arkeologia arlua ikertzera, eta biologia kontuak kalte ingotzeu bertan bizi dira zen animalisei, eta alderantziz be, orduan, olakorik ez gertatzeko, papel garrantzitsua jokatzen du espeleologuak, batzuk ez da bena ikusten, baina gero arazoak datu zenean orduan ikusten da papel horren garrantzitsa. Esplorazio kontuetan ostera, esango geunke gu bakarrik ibiltzen garela. Beste inor ez da ibiltzen, hemen irudixetan ikusten duzuen biharrak gehitzen. Orduan, sentido horretan, ezinbestekoak gara espeleologuak. Gu ez bagara sartzen, inor ez dalako sartuko. Hemen ikusten duzuen, Martin Ibarrola gure kidia, Tellerixeko kobazulu esploratzen. Tellerixeko kobazulua, gizagurua gandau, eta urte askoan Lekitxoko
uren jatorri nagusietako bat izan da. Lekitxoko edateko uren jatorri nagusisa, esate baterako Lumentza mendixan daun depositxua betetzeko, hortitxik. Orduan esan dago moduan, hontan esploratzen gu eta beste inor ez da ibiltzen. Eta azkenik aitxatu behar da bai, esplorazioan sartzen gara nian, horako zuluetan gabizenian, segiduan konturatzen gara, zeo zer gertatu ezkero, istripu bat gertatu ezkero, espeleologuak ez badira, ara inor ez dala ailegauko. Eta horrekin jabetziakin bezain laster normalian espeleologuak, esplorazioan ibiltzen garanak, izena emoten dugu, espeleo laguntza elkartietan, erreskatietan jarduteko, beste erreskate talde profesionalekin batera. Ze, profesionalak, bomberuak, poliziakuak ailegatzen dira, sakonera jakin batzutara, baina hortik barrura ja ezin dabe zerrein. Hortik barrura erreskatian aritzeko espeleologuak bihar dira. Eta hortan jarduten dugu, gure urteko denporen zati importante bat. Eruaten desku aktibidade honek entrenamentuetan eta prestakutzen. Baina orokorrian, eta gu gaur pixkat zuen aurrian nabarmendu genduan azan, espeleologia jarduera politxa eta oso gratifikantia dela. Esan dago moduan alderdirik emozionantiena, beste inor sartu ez da leku baten esploratzera sartzia, arlo guztietako aurkikuntza gehitxia, biologian, arkeologian, geologian, sala ederrak, oso gratifikantia, oso politxa da. Gero, jakina, ikerketa espezifikoak egin behar izaten dira zenean, hori batzutan laginketa astunak egin behar izaten dira, goguan dakata, Santa Katalinako aztarnatek gisa harakatu genduan ian, bertako aztarnatek gisa dana kakanazteuta zegoen, da konpondu behar izan genduan, eta ibili ginen arkeologoi laguntzen, eta ez dakite, 15.000 pieza txiki, harrizko pieza txiki urten ziren, eta horre guztiak klasifikatzia da, biarra. Baina hori, espezialistak eitzen dabe, ez dugu gehizen. Orduan, alder astunenaz libra huitzen gara. Orduan, oso jarduera ederra da guria. Hau pizkat orokorkerixan sartuta, pasauta, goazen ikustera Lekitxoko kobazuluak. Hor, erakusketan prestaudun erakusketa honetan, dakazue, gure lagunak prestaudaben panorama orokorra, errixan daun kobazulo guztiena. Ikusten dozu ezen modura, asko dira. Orduan, eurak ezagutuko dauz pixkaka. Gure jarduera Lekitxon pixkata enfokau ginean, lehengo Lumentza mendixan zentrau ginean. Ikurra da, importantiena da, gero beste gauza batzuk agertu ziren, ezta? Zarata gehixein da, baina Lumentza izan zen gure arreta gune principala. Irudi honetan eskala realeko irudi bat dakazue, pixkat distorsio nauta, eta bere historia geologikoan ikusten dozue, bertan dauzen kobazuluak evoluzio vertikal bat izan dabe, goitzik behera formau dirala. Sorreria gehixen bat freatikoa izan da, honek esan gura dau, zulo horrek urpian zeua zenian formau zirala. Pentsau, noiz izango zan hori. Eta gaur egunean bada maila freatiko bat, hau da, kobazulua sortzen eta zulatzen segitzen dau, baina itxasuan maila baino beherago dau. Orduan, pisokoa antolatuta dauzen kobazuluotan, gorengua garratxa izango litzake. Garratxa literaturan Lumentza, modura aibatuta ikusten duzuen hori, arkeologikoa, famosuena. Hori izango litzake lehengo edo gorengo maila. Gero, beherago, honen justu azpixan, 2., 3. eta 4. maila dakazu ez, guk garratxa 3 modura izendatu duen kobazulo, 3 pisotako kobazulua. Honek, 4 mailok bat abestian atzetik sortutakoa dira. Gero badago beste 5. maila bat, baina nahikua beherago eta horreitxik pentsatzen dugu goiko mailen ostian
eten bat egon zala, ur flujuak aldatuko ziren segurazki, historian ziar, eta, bueno, gero sortu zen, 5. hau. Eta 6. maila bat beba dau, 6. piso bat, atea, zubieta inguruan urakin edo erreka korrientia dakan sistema bat da, eta goikuekin ez daka lotura zuzenik, eta mendebalderuntz luzatzen da Armintzeko galixetan. Hau da, Armintzetik eta itsasora datorren erreka hori gaur egunean aktibo da ona izango ditzak. Hau bezo erreka freatikua izan zeban bere garaian, baina gaur egunean uran ibi erregimen bat daka esaten dugu, regimen badoso gazteleraz. Eta beraz, honek izango litzakez, Lumentzan dakauzen pisuak. Gaur egungo urak, Lekitxoko urak, mendebaldetik ekialderutz doiaz, Larrotegi Auditxo Gardata inguruan biltzen dira zen urak, pasatzen dira Armintxe izeneko muino horretako kolektoretik, eta gero atea zubietatik ziar Kanape izeneko parajian Lea ibaira izuri arte. Orduan, Lumentza mendiko kueben artean, Garratxa bat izenekua, betikua, danok ezautzen duguna, izango litzake. Oazen pixkat, zehaztapen gehixokin ikustera. Bertan, bihar bada deigarri zena da, 1860 markadan turistak sortutako grafitixak, ezta? Iñaki Libano eta bere kidiak azterketa kurioso baten izan dabe, zeinek eta zelan pintxeu zeban ikusitza. Honek, esan dago moduan, espeleologuak ez ziran, turistak modura izendatu behin. Bertako lehenengo jardun zientifikoa 1882an sortu zen, eta Manuel Martínez de la Escalera Donostiarra izan zen, bertan lehenengo ikerketak egin zitsuena. Bertako kokuak edo mamarruak jasotzen. 1921an ostera, Barandiaran, Jose Miguel Barandiaran bertaratu zen, Nikolas Arroita eta Eustazio Arritolak bertara eruan da, eta kata batein da aztarnategi arkeologiko bat, zeuela, baieztatu zeba. Handik urte batzutara, bertara itzuli ziran, bera Barandiaran eta Telesforo Arantzadi, eta lehenengo induzketak egin zitsu ezen, herriko biharginen laguntziaz. Emaitza interesgarriak egin zitsu ezen, bai, baina hor Kristo guztia ibiltzen zen kueba horretan, eta 60 markadan konturatu zen Barandiaran, aztarnategi alperri galtzeko arriskuan zegoela. Eta orduan beste urgentziazko induzketa bat egin zeban 63an. Eta saiatu ziran pixkat altxor bilatzaileen espoliotik babestia koazulu hori. Beste ikerketa kanpaina bat egin zen, 84tik 83ra, Arribas eta Berganzak zuzenduta, eta horri buruzko hitzaldi monografiko interesgarri bat eukiko duzue, datorren hastian. Guk bakarrik gainetik aitzatuko dugu Bizkaiko aztarnategi arkeologiko garrantzitsuenetarikoa dela. Bai okupazio sekuentzian gaitxik eta bai ezagutza mailean gaitxik. Eta aurkikuntzan nabarmenen artean aitzatu behinke, hamen iruditzen ikusten dugun, ematite gorrizko harri hori, zaldi bat grabota dakana. Eta gero 2012an berrikusketa arkeologikoa egin zan, Rios eta Garate arkeologuen eskutik, eta bertako labar pintxuren aurkikuntzia egin zan, ordura arte, beti eskutuan pasau zirala. Eta zona undixena behar bada orduan txehartu dau. Garratxa bat edo Lumentzako koazulo honek. Hor, harri horretan ikusten duzen bi bisonte eta zaldiburu horren kontura. Garratxa 3 koazulora pasautuko gara. Hau da, garratxa baten azpixan daun 3 pisoko kueba hori. 2015an lokalizau genduan adezen, herriko informatzaile gazte batzuei esker, sarrera hau erakutsi zezuen. Eta sarrera hau erakutsi txa, gero, hemen tramo txiki, tramo
txiki bat sartu ginen, baina gero inguruko beste kueva bat desostruiduta, topo egin genduan monstru hau. 3 solairukua, lumentzamendiko sistemarik haundixena. Gainera, aztarna arkeologiko batzu badituz oso interesgarriak, ze garratxa baten beko pisuan da, emoten dau, garai baten bertatik botatako materiala dirala, baina, alan be, deigarrizena eta garrantzitsuena, itxuraz, paleontologikoa da. Bertan ikusten duzuen hiena kraneo bat. Orduan, garrantzi hori hortaz jabetuta saiatu ginen espezialistak ekartzen eta ipintzen, guk ezin dugu horien, guk paleontologian azterketa sakon bat itxeko gaitasunik ez dakau, baina, bai saiatu ginen konbentzitzen paleontologuak, etortzeko eta ikertzeko. Kostau jakun, baina 2029an lortu genduan ikerketa hau abisatzia. Asier Gómez Olivencia paleontologuak zuzendutako biharrak izan ziren, eta dira, eta aurkikuntzak gainera berak azalduko dutzu ez datorren asteko abuztuan 5eko hitzaldixan. Guk, lehengo moduan, gainetik aitzatuko bakarrik, hiena fosil kopururik handixena dakala Bizkaixan, garratxa 3 kobazuluak, Espainian ezurdura oso bat gordetzen daben kueba bakarretarikoa dela, hemen argazkixan ikusten duzuen eskeleto oso bat, eta Euskal Autonomia Erkidegoko bakarra, elefante azurrak dauzela, Bizkaixan topatako lehenguak dira, eta lehoian aztarnak beba dauzela, azurrak. Kuriosua da lehoiana, Animali honen aztarna gitxi daoz, hemen bueltan, lekitxon izanezik. Lekitxon asko daoz. Nik brometan esaten dutena da, eskudotik baleniak endu eta bera lehoia ibiltzeko beste aztarna. Horixe da. Beherago joan da, lehengo garratxa bat, gero garratxa 3, eta hori Zubiburua izeneko kuebia. Zubiburua, urte askuan etxe partikularrien atzian egon zen, hemen ikusten dozue. Eta arrezkero denpora askuan zabalik egon da. Horreitxik, jende askok bizitautako kobazulua izan da. Eta guazen ikustera pixkat pase bat irudi guztiekin. Oso ikusgarrizia da, luzia, eta lumentzako gelarik haundina bertan da, oin ikusi dozuena. Beraz, merezi dau, bera bizitzatzia, bai. Gainera, aukeria eukiko dozue, datorren hastian izan be, kueba hau didaktikarako edo gauzak erakusteko aproposa da. Hemen ikusten duzue adibidez, goiko argazki bisetan, bioespeleologia edo bertako izaki bizidunak ikertzeko praktika bat, gaztiekin. Gero behian, erreskate edo lehengo sorospen ikastaro bat eitzen gabiz bertan. Eta zaguzarrak, bertan bizi dira zen zaguzarrak monitorizatzeko eta jagoteko proiektu bat bebadakau, eta urtean 4 bidar joaten gara, Zubiburuko kuebara, euren aktibidadian neurtzera. Horregaitxik ikusten duzue, aktibidade askoko kuebia dela, jente asko sartzen da bertara, eta horregaitxik komenigarri izaten da bizita honetzen kontrola eruatia. Hemen ikusten duzue, horri bat, arkeologoa prestautakoa, pixkat jakitzeko zein eta noiz sartzen den. Izan be, arkeologuak hemen ibiltzen dira bebai, euren prozedurak, ikerketak eta eitzen, eta datorren hastian, abuztuan 8an, euren biharra azalduko zue eta eurekin kobazulo hau Zubiburua bizitzatzeko aukeria izango dozue. Hori bai, joaten bazaria, kontuz zaguzarrekin, bertan bizi dirata. Lumentza menditxik Armintxera pasauko gara. Armintxeako azulua, famosua, bere grabauak dirala eta pentsauleike jentia bizitzen hasi zanetik ezaguna dela, gitxienez 15.000 urte da. Bertan,
Lekitxoko jentia ibiltzen dala. Aitzatu behar da ez naztatzeko armintxe, arbiatx, arbintze, leku edo muino baten izena dala. Orduan ez naztatzeko jakinen behar dauz zerri buruz gabizena. Armintxe da muinua, bai. Eta armintxe bere garaian paleolitikoan talaixa nabarmena izan zen Larrotegi eta Lea ibarren gainean. Hemen argazkixan erdixan ikusten duzuen muinotxo edo talaixatxo hori izan zen. Muino horretan gitxienez 12 kueba daoz, armintxe. Eta hortik 3 badakea arkeologia aztarnak, IS-19, IS-29 eta IS-100. Hain zuzen be, IS-100 da grabau famosuena. Orduan bere iztuin behar duz, armintxe muino osua eta Kobazulo bakotxa, kasu honetan IS-100, izeneko grabauena. Grabauen ostian, hori da eta lekukotasun zaharrena, IS-100 Kobazulo horretan, hurrengo aipurik zaharrena 1786 da. Izan be, lekitxok herrirako ura topatzeko ekimen bat bideratu zeban. Eta hortxe topatzen dugu aipu bat, ezta? Jose Ignacio Unzetan Intxaurrondon azpiko zuluan eindako saiakera bat, hor testuan ikusi zeinkie, corre 748 reales coste de la excavación hecha debajo de los nogales de don José Ignacio de Unzueta para descubrir la agua de la cueva de Arbiatx. Horretarako lanak. Gu pentsatzen dugu, Unzetaneko zulo hori izango zala, lehendik gu katalogauta genkana Garabia 2 izenekua. Garabia fabrika atzian zeuan kueba bat, bertatik ura urtetzen zen, hau da, troplein bat zen. Kuebia urez betetzen zanean, ura bertatik alibiadero bat edo. Orduan, kueba hau, Garabia 2 izeneko troplein hori, 2010 arte iraun zeban. Urte horretxetan, garaje barrixak egin da, tapon izan. Orduan, lehen aitzatu duzen desostruzio biharra gore 1786 kuriosua dira, badakigu desostruzio lan horretzan biharra zeban gentian izenak. Bertan izan ziren lehenengo protoespeleologo legeitiarrak, izan ziren 28 persona, gehienak andrazkuak, eta 19 egunez ibili ziren biharrian. 12 egun zulua itxeko, eta gero 7 egun zulua barriro tapatzeko. Eta horrek 20 personen artean, 3 personak bakarrik egin zeben biharra txanda bisetan. Bai zulua etxeko, bai desosturitzeko. Eta 3 emakumiak. Madalena Goitia, Antoni Goitia eta Josepa Morgota ziren bere izenak. Eta, bueno, gu pentsatzen dugu omenaldi berezia bihar da bela, gure aintzindari xok. Kuriosua da, honek biharron kontuetan, ayuntamentoko erregistruetan dauz, bertan ordaindu jaken dirua, eta agertzen da, 13 azumbres de vino que por orden del señor alcalde se les dio a los hombres que por 3 ocasiones entraron en la cueva de Arbiatx a reconocer la agua que corre y sacarla para hacer análisis de ella. Bere lanen detalle bat azartzen jaku, eta gero, balentria horren ostian, 13 azumbre ardau emon jakun. Pentsatzekoa da, Madalena Antoni eta Josepari be, etorriko jakela ardau horretatik zeo zer. Orduan, esaten danez, ikerlarixak esaten danez, paleolitoko artista be emakumiak izan ziren, eta horre haitxik armintxeko galeria bati potxuen galeritxia ipini gentzan, omenaldi modura. Orduan, honek biharron guztion ondorixuetan perito batek aztertu inzitsuan, ez zeben bakarrik armintxeko zuluan analizis hori,
herriko beste 6 edo 6 lekutan, pixkat ikusteko, zeurek balixo zeben herrirako, eta zera, eta deskubritu zeban, untzetaneko urak kresaldunak zirala, eta orduan ez zebela balixo erateko. Baina, ura atarateko beste leku interesgarri bat seinalau zeben. Eta zan, Armintxeko Kobazuluan potzutik behera, markatzen zan, edo korritzen zeban ura, hor bazala, hori baizala aprobetsatzeko moduku. Hau da, topau genduan testo hori, 1786. Txosten horren ondorixo zehatzak ez dakiuz, baina, esplorau genduan ian, presa hau deskubridu genduan barruan. Bere itxuran gaitxik, 19. presa bat zan. Orduan, pentsatzekoa da igual, honen ondorixuan modura, presa hau eraiki zebela ur hori aprobetsatziaren. Gainera, badakiu Anai Maristak, horre mercedari xuetan lehena hoeon ziren frailiak, kuebako sarreran, Armintxeko kuebako sarreran, haize errota bat ipinitxe eukizebela. Ez dakiu zietzetako, baina pentsauleike presa horretatik gora ura igotzeko pumpatze sistemaren bat izango zala. Hemen ikusten dozue, Anai Maristak goixan, erromerisa baten, eta behian, leku horren gaur egungo perspektibia, Armintxeko muinuan. Pentsatzen dugu bebai, Aitor Iturbek egonzeskuan edo topauzeskuan kontu honekin bezer ikusi zeukileikela pumpaketa sistema horrek, ezta? Armintxetik ura kanpora eta aratzeko. Dokumentu kuriosua da. Beraz, gure garaietara etorritxa, gaztien lekukotasun asko dauz. Armintxeko kuebia oso ezaguna izan zen, eta gaur egun bizidan jentia gaztetan askotan zahartu izan zala. Hain zuzen bez, esplorau genduan ian, Espartanuen zifoia izeneko lekuan, grabau batzu topau gendu zen, baina modernuak, 1970 horraino gailegatzeko ez da edozein ailegatzen horra. Bihar dozu pixkat lurpeko esplorazioetan ondo mobidu. Horreaitzik, bertan agertzen dira zen zirletako personak, GEE, SCI, IGO, IVI eta JBM, pentsatzen dugu euretako batzuk biziko dirala ondiokan. Eta guztauko litzakikue eurak ezagutzia eta jasotzia euren lekukotasuna. Orduan, Armintxeko muinuan, inguruan, 1970ko markadan arte indako aldaketa urbanistikoak ez ziren oso larrixak izan. Esan dako presa hori eta horren ondorixo segurazki garabilaneko kueba hori, troplein hori, zarrixa baz izan ura bertatik urtetzen, ze kuebiaz izan sedimentos betetzen, baina gitxi, ondiokan gitxi. 1970etik aurrera ostera, ja indako aldaketa urbanistikoak potoluagoak izan ziren. Aldamiz Etxabarria auzunia eraikitzen hasi zan, hor ikusten duzu zen ortofotuetan, aldaketak nabarmenak dira. Kirol eta hezkuntza konplejua, kanpo fobaila, institutua, horrek eraikitzen hasi ziren, eta horrek ekarri zeban audixo errekia, zerengatik eta kuebara sartzen zen korriente horrek, moztu injakon bidia eta ur zirkulazio barik gelditzu zen. Gainera, Armintxeko tontorrian egindako etxietako, raskazieluetako batzuk, estolderixia bideratu zeben Armintxera zuzenian. Alkantarillak ahorratzeko edo, eta horrebe jakina ez eban lagundu. Gainera, 2001an etxe berdiak eraiki ziren eta oinezko bidia. Punto horretan, kuebia eskombroz bete zan, sarreria eta eskumaru zeuan galeixia bat apurtu inziran, eta gainera, ur pluvialak kobara entxufau ziren barriro, ez tulderixia lehena izan modura, pluvialak kuebara, drenaje bide erreza moduan hartzia. Eta hori gitxi balitz, 2008 txikaurrera garabilaneko garajiarek eraiki ziren.
Lehen aitzatu den modura, tropleina tapausan, eta ja izan zen elakabose. Kuebia urez betetzen hasi zen, urten bide barik, urak gora, eta bide barri bat topause ban urtetzeko. Gaur egunean eskola onduan urtetzen dana. Orduan esan geinke, azkenengo 2001-etik 2008 arteko tarte hau, Septenius Horribilis bat izan zala IS-1 Armintxe grabauen kobasulorako. Ingurumen eta arkeologia protokoluak edozein obratan egin behar dirazenak, ez ziran egin. Auzuan kueba oso ezaguna izan zen arren, ez ezagutzarik esan, kontu faltia baino. Eta administrazioan, seguro zuek pentsatzen zabizira, zein zeuan orduan alkatetza, zein zeuan orduan diputazioan, ikusiko duzuen modura ardurak oso ondo banatuta dauz. Alderdi guztietako jentia egon zen. Baina ez dugu hor gure indarra ipini nahi. Guk azpimarratu nahi duguna kulpia baino arduria da. Orduan arduria, danon artean banatuta dago, eta egindakua, txarto egindakua onartu inbia da. Baina batez be, ardura hori elkarlanean konpontzeko konpromisuan ipini inbia da. Horixe da eskatzen duguna. Orduan, Kuebia, 2008an, mapatik desagertu zen. Kuebia, fin, ez da Kuebarik. Baina, jentiak gomutan eukizean. Horregaitxik, 2010-etik aurrera, adezen, Lekitxoko Kuebak, pixka sakona baztertzen hasi ginean, jentiak konta huitzen zeskuan. Konta huitzen zeskuan, letraukuan, bazala Kueba bat, jente asko sartzen zala, ibiltzen zirala, aurrera tatzera, batzut ausartenak sokaz jaizten zebela. Eta orduan, ikusi genduan bazeuala hor interesako zeo zen. Kuebia bera 2013an lokalizau genduan. Kuebia gelditzen zan azken arrastua. Hor, argazkixan ikusten dozuena eta gaur egunean biztan dauna, baina lehen ez zeuan biztan. Orduan, testu ingurua kontuan hartu inguruan arte rupestre asko topatzen geua zela, eta orduan, ikusi genduan merezi zebala sartzia eta rebisatzia. Horregaitxik 2016ko operazio bat montau genduan, eta operazio hori talde lanan adibide on modura hartu geinke. Zeuan bidian gaitxik, eskolako umia pasatzen dira hortik. Ezin genduan Kuebia zabalduta bertan zabalik itxi, umiak sartuko jaku zen, istripu bat gertatu zegian, orduan ezin zen. Orduan, joan ginean elemento guztiekin. Arlo guztietako espezialista joan ginean, asmua zen desostruzio lan astun hori eitxia, Kuebara sartzia, barruko esplorazio guztiak amaitzia, osatzia, topografiatzia, argazkixak, biologia, arkeologia, geologia, dana aztertu, eta ordu asko, gero dana amaitzian barriro Kuebia tapau. Orduan, hemen ikusten duzue, 2016ko maiatzan bateko egin genduan, ustez amaitzeko egin nahi genduan lan hori. Baina, klaro, agertu zen ustekabian, uste genduana, baino aztarnategi arkeologiko garrantzitsua. Eta orduan, hasi zen, biharrektako fase bat. Hau da, Kuebia tapau genduan, tapau genduan Kueba guztia, baina hemen urrengo 3 hile pasau ziren, lehenengo arkeologoak joatia bertara, balorazioa itxia, ikustia pixkat, benetan aztarnategi arkeologiko horren nundik norakuak, modu preliminarian, hemen ikusten zabizie, pixkat, arkeologuekin egindako lan preliminar hori. Eta gero, behin ja pixkat bermatuta bere osotasuna, argi berdia emon jakun, da, segurtasun neurri batzuk ezarritza, aztarnategitza babesteko, hasi ginen, jarraitzu genduan hasitxako bihar hori. Eta, kobasulua esploratzen, jardun genduan, 3 hilabetez.
Aurkikuntzak bata bestian atzetik izan ziren, esan geinke sartzen ginen bakotxian, topatzen genduzen, galerixia barritxak, aztarna barritxak, pintura barritxak, eta topatzen hasi ginen bebai dato hidrogeologiko garrantzitsuak, orduan konturatzu ginen urakin problema bat zegoela bertan, eta bueno, lan sistematiko oso interesgarri bat izan zen, oso komprometitua, ze, bueno, gengixan, ez dala edozeinko bazulo aztertzen gienbixena. Eta hemen ikusten zabizie bizkor, horrek 3 hilietan sortu genduan dokumentazio ugari, oso ugari xean adibideak. Ikusiko duzue, talde argazkixeak dauzela asko, ezta? Eta ez da, recuerdo modura lagunei bialtzekoak, izan be ezin genduan ezer esan. Jentia galdetzen zeuskuan, eta guk ezin genduan argitzu zer gertatzen zen hor barruan, ezta? Baina, ipinitzako protokolo, segurtasun protokolo horretzen barruan, bazeuan, kobazulo horretara, talde jakin bat sartzu geinkiala, ezin ginen hori baino persona gehiago sartu, eta orduan hori kontrolatzeko dira argazkixak. 3. sektoreko grabauak, honek urpian gelditzen dira zen grabaua dira, horreitzik ikusten dira hain txarto, eta esan dago moduan, sartzen ginen bakotxian, grabauak agertzen ziren. Momentu baten, hemen ikusten duzue, Josu Granja argazkilari espezialistiak egin genduzen zaio berezi batzuk, pixkat argazki onak lortzeko, grabauen argazki onak. Orduan, momentu baten, brometan esaten genduan, sartzen ginen bakotxian, grabaurik topatzen ez da bena tontua da. Esatien moduan, ez da? Hainbeste zeu bazen. Bueno, holan amaitzu izan. Eta 2016ko abuztuan, Foru Aldundiko agintarixak edo teknikarixak esan zezkuen interrumpitzeko biharrak. Ondiokan ez zeu bazen, amaitzuta, esplorazio biharrak, baina esan zezkuen basta. Orduan, hor gelditzu ginen. Hortik aurrera, arkeologuak izan dira, kobazulo barruan jardun dabenak, eta jakina, aurkikuntza oso interesgarriak egin ditzuez, lehendik geuk eindakuak, eta gero eurak inostian. Eta hori guzti hori oso ondo azalduko etzue, datorren azteko, abuztuan zazpitxan, egingo daben hitzaldi monografiakuakin. Baina esan dako moduan, gu Alesek, 2016ko abuztutik, ez du parte hartu horrek biharretan. Bai ostera, Armintxeko azterketan, ze esan dako moduan, Armintxe mendi osua da, ez da IS-1 kobazulua bakarrik. Horregaitzik inguruko beste kuebak esploratzen segidu dugu, eta hemen ikusten duzuen beste pase bizkor bat, IS-1 kobazulo famosuaz aparte, Armintxen, egin duzen bihar guztiak, ordutik, eta segitzen dugu, bihar horrek ez dira amaitzen, guk segitzen dugu Lekitxon biharrian, ez dakaulako mugarik, gure plazuak ez dira amaitzen. Gero, tokau jaku, lehen ikusi duzuen modura, bebai, IS-1 kuebian barruan, dabizen Foru Aldundiko taldiak eta topatzia, baina, eura dabiz euren aldetik, eta gu gure aldetik, ez gara komunikatzen, gu nahiko geunke komunikazio bat, edo elkarlan bat, baina badiruri beste partetik ez da olako, ez da olako borondaterik momentuz. Baina guk esperantzia dakau, etorkizun baten, bestia deskubritzia, honek biharrok interesgarrizea dira zela IS-1 kobazulo barruan daozen ikerketetarako. Eta gu prest gauz, moduan, esan dago moduan, elkarlanean segitzeko. Segitzen dugu, Armintxeko karsta edo unitate hidrogeologiko horren barruan, daozen beste kobazuluen eta elementuen argazkixek ikusten. Batzuk ezagunak egingo batzuez, Zai Ezbidia, hemen ikusten gabiz Zatika auzoko
egitura karstikoak, hau izango litzake, kurtsian, honek dira armintzen biltzen dira zen uren jatorrizak edo gorengo partian. Hau bezaguna ingoatzue, letraukua, auzoko etxien sotanuetan, daozen kobazuluak. Bertan, bere garaian jentia bizi izan zan bai, aztarnategi arkeologikoak dauz, hor ikusten dugu, pintura rupestre posible bat. Eta, hone guztiok kontuan hartu behar dira Armintzeko IS-100 grabauen aztarnategi famosua ikertzerako orduan. Eta gu, hortan gabiz. Larrotegi 5 izeneko kuebia ikusten gabiz, nun beste foru aldundiko taldiak intervenzio hau indaben, gure ustez, ez dana oso egokixa, baina, klaro, ez dakau eurekin berbaitzeko modurik. Mercedari zuen atzian indago sondeuak, Armintzeko tropleinean egindako intervenzio polemikua. Eta hidrogeologia, meteorologia eta uholdien portaeria be aztertzen segitzen dugu, jakina. Kanpuan, begibiztan dago, hori, eta badakau neurri baten honek IS-100 Armintzeko kobazuluan barruan eragitzen daben efektua neurtzerik. Orduan, IS-100 barruan ez gabizenez, gu kanpoko biharrekin segitzen du. Hidrogeologia aztertzen, hemen gigan izeneko trazadore neurgailu bat erabiltzen dabiz lagunak, eta hemen eskolako eraikinen azpixan, brigadako gentiak, erakutsitzako eskola lurpeko drainatzezarian gora berak. Honekin guztiakin, esan dago moduan, Armintzeko uholdien arazua konpontzeko balixo daben datuak lortu nahi duz. Orduan, gaur egungo egoeria zein dan IS-100 kobazulua barruan, aurkikuntzatik 9 urte pasau diran honetan, urtean 2 edo 3 bidar, ur zikinekin betetzen da lakuebia eta grabauak kaltetzen ditzu. Hemen ikusten dozu esen irudixak dira 3. sektoreko grabauak. Lehengo argazkisetan oso txartu ikusten zirazenak, hemen Cesar González espezialistiak kalkau inditzu, eta hor ikusten dozue, bideoan ikusten dozuen uholdia gertatzen den bakotxian, urpian gelditzen dirazen grabauak. Jakina, uholde bakotxakin, lokatza horman pegatzen da, grabau horrek gero eta gehiago borratzen dira. Eta gainera, ez hori bakarrik, kuebia sedimentos betetzen dan, ze kuebia da koladore baten modura, orduan, kuebara sartzen da ur lokaztu guzti hori, bertako lokatza, lokatz horrek prezipitatzen dau, eta kuebia betetzen doia lokatzez. Uran bidiak gero eta gehiago blokeatzen, eta urmailia gero eta gora. Eta alako baten, ailegauko da grabauen panel famosora bebai. Ez badau ez erreitzen. Izan be, eindiraz intervenzio batzuk, hori konpontzeko, baina eindirazen intervenzioak desegokixak izan dira, gure ustez, eta inundazio mailia jaitsi barik, igo inda. Lehen baino gorago ailegatzen dira urak, eskabadoraekin erdigeindako zulo horren ostian, oine dana arriz forrauta da ona, eta Larrotegi 5 izeneko sumidero horretan ipinitako kapa filtrante hori alperrikua dana. Eta ondiokan planifikauta daun beste intervenzio bat, Larrotegi 5 ustu bidera doian ur hori gardata errekan desbideratzeu bidearen eta ur emari badanaketaren proiektu hori
Ez bada ondo planifikatzen, arazu ez dago konponduko. Egingo dugu vasos comunicantes. Leku batetik ez dozu sartuko, baina azken finean urak leku berera aileauko dira. Guk badakau hor zer esana, baina ez gaitxu inok entzutzen. Orduan, gure ustez zer behar da, beste barik, ingeniaritza zibileko soluzio bada, ez bereziki simpli, ez bereziki komplejua, eta edozein auzo errepide, baino simple eta merkiago. Orduan, gu beti preste dengo gara zer horrentan laguntzeko, baina eskumena Bizkaiko Foru Aldundiak gidatutako taldiak da. Baina Lekitxoko kobak ez dira bakarrik Armintxe, asko begeixago dago. Eta euren arteko loturia ura izango litzake. Guk askotan esaten dugu. Lurpeko altxorrak. Lurpeko altxor principala ez da urria eta zidarra. Lurpeko altxor principala ura da. Eta Lekitxok oso ondo daki hori. Izan be, Kareharrixan terreno baten ez da urik. Kareharrixan dago zenian ur guztia lurpera sartzen da. Horregaitxik, Lekitxo moduko herri baten populazioa handitsu ahal izateko ezinbestekua da ura lortzea. Garai baten egon zan, ezegune bat herri erdixian. Lur impermeablezko geruza bat zeuan, eta bertako toponimuetan ikusi geinke hori. Isa, Juncus gerardi, hemen ezkerreko argazkixan ikusten duzuen landare hori, idoixetan biltzen zana, eta Lekitxon bazeuan idoialdegi izeneko leku bat, idoaldegi, eta gaur egunean igualdegi ezagutzen dugun leku bat. Eta ostera, Sumintza, banaztak eitzeko erabiltzen den landare hori uretako landare bada, Salix biminalis, eta sumintzetan biltzen da, eta sumintzea eta horretan gaur egungo sumatzeta dakau. Hemen ikusten duzue, 1334 urtean, zelan zan sumatzeta eta igualdegi inguruko osin hori. 2 mende geruago, Lekitxoko egituria esan asko aldatu, eta jakina, hortxe bertan geinkan, ezegune hori. Eta urtiak aurrera einala ikusten duzue, ze bilakaera urbanistiko eukidaben guneak. Lehen ezegune hori zana, gaur egunean eraikinez beteta dago, eta eraikin horrek kaliak eraikitzeko betegarri lan hori egin da, eta, hemen irudi honetan ondiokan bizkat ez dago eraikinik, baina betelanak bai ikusten dira, eta gaur egungo, labur esateko, gaur egungo kaliak benetako lurzoru naturaletik 4-5 metro gorago dago. Eta osina edo hurbilgune hori ez da desagertu. Bertako sotan eta garajien jabiak ondo dakixe, bertan biltzen den ur guztian barri. Orduan, hori esan, garai baten Lekitxoko ur punto bilgune nagusitxetako bat. Ez bakarra, bazean beste ur punto bat nabarmena Zingizango izeneko potzua. Hemen ikusten dugu dokumento bat, 1750ko descripción anónima, eta bertan esaten dau. La calle de Atea que empieza desde dicho portal y llega hasta un pozo llamado Zingizango, poblada por ambas partes. Nun zegoen Zingizango hori. Erdiarotik badakigu lekukotasunak da ospotzu honi buruz, eta lehen sumatzeta eta igualdegi onduan ikusten duzuen leku horretan, Gerrikabeitia eta Dendari kalian banaketa horretan, gaur egunean, kantoia etxendaben etxe hori eraik izan lekuan, egin zuzen etxia Zingizango potzuan gainean egin da dago. 20. mende hasieran
egin zan etxe hori, eta orduan galdu genduan beste urpuntu hori. Honek urpuntuak kenduta, Lekitxon, dauzen ura lortzeko modu bakarrak herrixan hegoaldian dauz. Zerenga, Larrotegi, Gardata, Zatika, horretatik behera datozen urak, terreno impermeablietan, biltzen dira Armintzen. Eta Armintzekare arrizko muino bat izatean, lurpera sartzen dira orduan momentuan. Eta lurpian biltzen dira, gaur egun esaten gabizen erreka honetan, ezta? Gero ateat zubietatik ziar lurpetik segitzen dau, eta Kanape izeneko parajian Lea ibarrera urtetzen da, barriro azaleratzen da. Orduan hori da Lekitxon uren bilgune principala. Baina esan dago moduan arazue izan da, segur hori lurpera sartzen da, igez eitzen dugu oso errez. Horreitzik, azken mendietan Lekitxon, udalan ohiko kezkak izan dira ur horniduran konponketak eta itxurri barritxan kaptazioak. Gentia populazioa igotzen joan ala, ura falta, eta ura biharzan, portuan, arrainetan, konserbatako edo zertako. Orduan, Trakamaigo urrekarreria garrantzi bereziko izan da. Oleta auzuan, Amorotoko oletan, pixkate gizaburura egin da, hortxe da Trakamail, kueba bat da. Eta bertatik kaptau izan den ur hori, 16. mendetik gitxienez kaptauta dao, eta ekarri izan da herrira. 21. mendera arte erabili izan da, pentsa. Orduan, joan dan 500 urtean, imaginau, zenbat bidar ipini, zenbat bidar ondatu, zenbat bidar konpondu izan den askotan. Eta ez da, beti izan konpontzeko dirurik, eta, klaro, esan dago moduan, herritxarrak asko igarri izan dabe ur falta hori, ezin bizi eta ezin bi arrainekin eta. Eta horretarako ekarri dugu, 1800an egindako konponketa bat izan, geixo behin ziren, baina 1800an gauza berezi bat gertatu zen. Poza hundixa ekarri zeban herrira, konponketa horrek, eta inda eze berso batzuk egin jako zen. Eta horrek bersuok ezagutuko dut. Orduan, bersuen egilea Juan Antonio Aboitiz izan zen. Juan Antonio Aboitiz abade bat zen, Lekitxarra, eta botanikua, bersolari humoretsua eta ilustraua izan zen. Hain zuzen be, kanpilo neitzen ziren tertulia literarixo ilustrauetan eta parte hartzen zebala emoten dau. Orduan, bersolarixa zen eta bere bersuak, arrakasta hundixa eukizeben bere herrixan, orduan ez eguan mobilik, jentia holan entretenditzen zen bersuak ikasi. Eta bere bersuak urte askoan egon ziren herritarren ahotan. Gero galdun ziren. Eta joan mendian isa guztiz ahaztuta egon dira. Azken urtietan rekupero dira pixkat, hainbeste ikerlari eta folkloristan bitxartez, ezta? Uriarte, Cortázar, Bilelabeitia, Oskorri, Kaltzakorta, Ibon RG, horra aipatzen duz, bakotxa bere historizia daka, baina ez gara hortan luzatuko. Informazioa pixkat kuriosua da eta irakorri zue, Wikipedian topauko zue honen guztioi buruzko detaila. Gu bersuetara joango gara. Orduan, berso sortien izena da Trakamailgo erregina. Eta oso berezitza da ze Lekitxon oindala 225 urte eitzen zan berbetan dauz. Pentsa izue, zuen bisabueldiak zelan eitzen zeban berba? Hola zen dauz, honek bertzu, horretan berbetan. Neurrixa, sortziko txikina da, eta doinua guk kantatzeko erabiliko duna, Orbelak aire zaire, 3 truku taldeak erabili izan da bera. Eskerrak Koldo Edorta Karrantza eta Mirena Burmea beri aholku musikologiko bersolaristikoen gaitzik. Bueno, hau da lehenengo bersua. Trakamailgo erregina etorri da kaira, Gaztaliako damak ona bihar dira, Beto Zarraneriko neska kantarixak, ezotu beixez hemen euren estarrixak. Nota batzuk, oindala 225 urteko bersuak batzutan ez dira ondo ulertzen. Trakamailgo erregina azteko ura da. Metafora bat eitzen dugu Aboitizek.
Eta lau infantak, erregina horrek izan dituen lau infantan dira, herrixan ipini dira zen lau itxurrixak. Esperantzan, Gamarran, Arranegin eta Kaiganen. Badiruri, aitzaten daben aipuan aitzik, dama kastellanuak edo aristokratak, amendik ibiltzen zirana batzutan, ez zirala portuan ibiltzeko sale. Bihar bada usainan gaitzik, pentsa izue, garai baten ur gitxikin gainera, zelako usaina eukiko genduan molen inguruan. Eta, bebai, erretratu politx bat itzen dezkue, Arranegi aldeko neskatilak, kantatzeko saliak ziren. Antxinean izue, irratirik ez da kantatzeko saliak. Orduan, entzun nahi guzen bersuak dira. Trakamailgo erregina, etorri da kaira Gaztaliako damak. Ona bihar dira. Beto Sarranegiko, neska kantarizak ezutu beizez hemen. Euren ez tarrizak. Bigarrengo bersua. Ukatutekua zan aldaz barrenian, ondo ponpoixa dago aldatz goizenian. Sinistu nahi ezebenak, betos ikustera, badan nibelauko dau errenak zuzena. Notatxo batzuk, hobetu ulertzeko, hau obra baten, lehendik egindako obra baten konponketia zan, berez. Eta itxuraz aldatz goizenian, euan ura, Trinidade, dendari partekua, pentsau leike, baina arazua aldatz barrenian, zeuan, behian. Arranegi portuan, pentsa izue, horrek sufritzen zeben gehixen. Eta bihar bada horrek postu ziren gehixen. Eta errenak, aitzatzen dau, Uriartek egindako eskuizkribu bat dau, Uriarten notatxo badaka, alude al fontanero ingles que era cojo. Orduan, hau ibil izan konpontzaile dituri. Ukatutekua zan, aldatz barrenian, ondo ponpoixa dago. Aldatz goizenian, sinistu nahi ezebenak, betoz ikustera, badan nibelauko dau. Errenak zuzena. Hirugarrengo bertsua. Lau alaba egin deuzkuz gure erreginak. Laurak infanta eder, guztizko urdinak. Doña Esperantza da lehengo alabia. Infante Esperantza gitxiga zernia. Esan dago moduan, erreginak, hau da, urak, egin ditu lau infanta, lau iturri. Urdinak adjetiboa ez dut oso ondo ulertzen, amen. Bihar bada filologuak argitzuko dezkue. Lehengo infantia, Doña Esperantza. Esperantzako ate horren onduan, atea. Eta gero handik 20 urtera itxurri politz bat eragiko zan bertan, hemen argazkixan ikusten duzuen hori. Krokiza da, diseinadorian, Juan Bautista Belauntzaran diseinuan krokiza. Eta, pentsau lehik igual, Esperantza gitxiga zerneriko infantia izan zala, hau filologuen esku. Gu gurera, kantatzea. Lau alaba egin deuzkuz, gure erreginak, laurak infanta eder. Guztizko urdinak. Doña Esperantza da, lehengo alabia, infante Esperantza. Gitxigaz ernia. Laugarrengo bertsua, behatzi dira guztiz. Doña Graziana da, bigarren jaizua,
Gamarrako plazako infanta mardua, bere ezpanetatik perlaz durijakaz, arek batzera duaz, damak ontzixakaz. Bigarren itxurrixa, Doña Graziana izena emoten detzana, Gamarrako plazan, orden Gamarra, badakizu hor, pulmonia kaleko hasieran. Infanta mardua dino, orduan pentsau ez dut oso ondo ulertzen, bihar bada lekitxarrako beto ulertuko zuen mardua, ugarixa, pentsatzen dut izango dala. Eta hemen ikusten dugu beste argazki bat, 1800 urteko argazki bat, Andrak ontzitxak betetzen, posik, bere zeretan. Doña Graziana da, bigarren jailua, Gamarrako plazako. Infanta mardua, bere ezpanetatik, perlak durijakaz, arre batzera duaz, damak ontzixakaz. Bosgarrena, urtarrilaren lauban, iluntze ilunian, erregina joiala, etxera kotxian. Arranegiko zabalak izan eban ditxia, infanta Doña Diana bertan gelditzia. Hirugarren itxurrixan gainean dabil, jakina, Doña Diana izena emoten detza aboitizek, eta arranegiko zabalian izala. Arranegiko zabala, ez arranegiko plazia. Badiruri lehen herrixan berbi hori zala erabiltzakua, zabala. Zabalekua torria hor dakazue, gaur egungo Mercedari zuen torre hori, obretan dagona. Badiruri hau arranegikoa zelebrazio berezikua izan zala. Garrantzitsua zan. 5. eta 6. bersuak, berso 2 eskintzen jakoz berari, eta fetxa eta ordu seinalaua remarkatzen da, urtarrilan lauan iluntzitza. 2. berso hau be arranegikoan gainean. Heldu zaneko bada erregina etxera, apainduta urten eban balkoe batera. Jauzi ebenian arranegitarrak, pozik egin eutzezan bi badiadarrak. Jauzi ebenian ez, ikusi ebenian. Apainduta balkoi batera urten zanekua, ez dut ulertzen, hori, parte hori. Bihar bada itxurrixan arkitekturian gaiko zehozelako ezaugarri bat izango zen. Ez dakiuz, izan behar ez da gaurko itxurrixak, gaurko itxurrixa barrixa da. Baina gerra aurretik be ezan itxurri hori. Gerra aurretik argazkixetan ikusten duzuen modura, 1808ko Paskualiton iturri bat zeuan, orduan 1800ean ze eta nun egongo zan, ez dakigu. 7. bertsua. Bilaramon goizian zabaltzan herri... ez dut kantau lehengua, kanta inbia da. Heldu zaneko bada, erregina etxera, apainduta urten eban. Balkoi batera, ikusi ebenian, arranegitarrak, pozik egin eutzezan, bibadiadarrak. Oin bai, 7. Bilaramon gozian, zabaltzan herrizan, 4. infantia jaio zalakaizan. Izen nahi mini eutzen Doña Biarrena, lavadero, parentesis artian, herriza ondasunez beteko da bena. Doña Biarrena, Biarrena. 7, 8 eta 9. bertsuak, 3 bertsu eskaintzen zetzen, kaiganeko azken itxurrixari. Bertan lavadero bat. Egongo zala, ikusten da, parentesis artian ipintzen dau, lavadero.
Eta itxuraz danen artinean premia handitzena zekana. Ba, klaro, pentsau, arrainan ekonomiarako, garbiketak, dana. Eta celebrazio berezitxetxe jako. 3 berso, esan dago moduan, izena Doña Beharrena, eta hau bez egun seinalaua markatzen da. Urtailerian 7 goixian izan zala. Orduan kantau da egun. Bilaramon goixian, zabalzan herrixan, 6. infantia. Jaio zalakaian, izena imini eutzen, Doña Biharrena, herria ondazunez. Beteko da bena. Azken aurreko bertsua. Erreginak azten dau bere bularrian, infantalaztanena guztizen artian. Mozuka jan behar dabe, grumete mutilak, doiazanian urez, betetan barrilak. Biztanda, 4 iturritxotatik lastanena zala, desiratuena. Eta, irudi politxa da, barkutako mutil txikinena, txorrotik edaten da, aguadako barrilak betetzen. Erreginak azten dau, bere bularrian, infantalaztanena. Guztizen artian, mozuka jan behar dabe, grumete mutilak, doiazanian urez. Betetan barrilak. Eta azken bertsua, bebai, kaiganeko itxurrisai buruz. Portu lekeitilloko marine londraubak, postu uragaz bizi bihar dozubenak. Urik ezarren ura zarri edan bozu, uragaitik ardaua orain edango zu. Hemen ikusten da, marinelak, pozik, eta ur horretatik biziko diran beste guztia be pozik, eta azken broma bat eitzen da, nik ez dute da ulertzen. Eta bihar bada gaur egungo ikuspegitxik gatsa izan lehike ulertzeko. Bihar bada lekitxarrak gehiago lagundu zeinkie honetan. Kanta bingou, hobeto ikusteko. Postu lekeitilloko, marine londrauak, postu uragaz bizi. Bihar dozuenak, urik ezarren ura, zarri edan bozu, uragaitik ardaua. Orain edango zu. Politxa ez da, berso horrek rekuperatzia merezi da bera. Nidak itxela, gaur arte ez dira joan den urte askuan inun bekantau. Igual, sorpresa bat hartuko eta bat eron batek buruan zitsuan, baina nik dakitxela ez. Eta, bueno. Celebrazio une politxonen ostian, naski eguneroko bizitzia dator. Eta eguneroko bizitziakin aberixak. Orduan, hau ezagun hau da, 1888 beste obra haundi bat egin zan, trakamailetik etorritxako ura konpontzeko. Eta hau izan zan, Pascual Labaroak ordaindu zebana, itxurri famosuena, eta Trakamailo urtegi, uren biltegisa eraik izanekua. Hau da, armintzeko muinuan, hortxe, argazkizan ikusten dozuen, erdi ezkerraldian ikusten dozuen, sumatzeta gainean hor labadero batzuk egon ziran, ondiokan badago arrastoren bat, horrek labadero gainean, ur depositxo bat zeken. Hori 1888 da.
hori da. Baina etxiak gero eta altura gehiago, herrixa azten zoian, eta etxiak mendixan gora, gero eta altura hundixaban zeuazen, eta llega usan momentu bat, Trakamaileko depositxo horrek ezekala altura nahikorik gorengo etxietara llegatzeko. Orduan, hori konpontzeko goragoko itxurri bat kaptauzan, Tellerixe, lehen ikusi duzuen estuasun agoniko hori, Martin Ibarrola da bilela, horko urak kapta egin ziren, 1915an, eta Lumentza mendiko depositxua horretarako egin zen. Eta ostera, 20. mendeko amaieran, Trakamaileko urak, ja ez ziren nahikoa, edo ez ziren erabili, eta oingo sistemia ezarri zen. Oingo sistemia da, azken finean, leako ura hartzen da eta pumpatu itzen da motorrez, oralde gainean dauzen depositxuetara, oleta inguruan, eta Okabixon azken urtietan eraikidan emergentzitako urtegila. Bueno, oin, uren gauzia azaldu ostian, itxas labarrak zertuko duz. Horretarako gainetik azalduko zueguz bertako ezaugarri geologikoak eta bitxartian, joan den abenduan, dronez, Lekitxon hartutako irudi politxok ikusiko dauz fondo modura. Zer esan behar da Lekitxoko itxas labar eta pekei buruz, pekak dira txuria Lekitxon, amildegi sei edo, esateko berba jatorra, eta gube hori erabilit nahi du. Orduan, Lekitxoko ipazterko kare harrixa orokorrian be kretazeokua da, orduan sortutakua. Horrek esan gura du gure mendixak garaibateko itxaspeko arrezifiak izan zirala. Honek, terrenuan egituran ezaugarri batzuk lagatzen ditu, eta da banku metrikuak, da metro bateko, metro biko geruzak dira, okardura konkreto batekin, herri guztian, 20-40 gradu ingurukoak. Eta kostaldian, ikusten gabizen iruditxetan, da ozen lurretan, eta peketan, ebagi itxasuan kolpian gaitxik, batez be, ebagitxa dauz. Eta orduan horreitxik ikusten dugu, ebagi horretxetan, okardura hori, 20-40 metrotako lineak eitzen dituz. Orduan, horrek dira, fraktura eta geruza horretxek dira, kueben nundik norakua markatzen da benak. Kuebak normalian, resistenzia gitxiago daun lekutik zabalduko diralako. Orduan, hau guztiok kontuan hartu behar dugu itxas labarrak esploratzerako orduan, ze honek, adierazten dezkue, nuneon leikezen, galeriak, nuneon leikezen euren jarraipenak. Baitza be, peketan dauzen zuluak metro gitxikuak dira. Guk danak behiratu bioz, handixak eta txikixak. Baina, bertako ezaugarri geologikoen gaitxik badakigu, prospektatzen eta esploratzen jardutian, ez dakaula esperantzarik kilometrotako kuebak topatzeko. Bai topauko du beste gauza batzuk, beste kuebetan ez da osenak, eta dira hegaztixak. Batzuk gainera babestutakuak, arriskuan dauzen hegaztixak dira. Esate baterako Gulosus Aristotelis, edo Karrabaso motodunak, hemen alako krestatxo bat daken horrek, babestuta dauz bereziki, eta Falco Peregrinus, edo gabilarak. Hone be, zer berezitxa, arrisku berezitxa dake, eta horre daitxik kontuz ibili behar izaten gara. Horre daitxik, guk ezin dugu hemen esplorau nahi dugu nian. Kontuan hartu behar duz, honek hegazti espezixen bizitza zikluak, noiz eitzen ditu ezen umiak,
noiz daken pixkat babestu biharra edo noiz laga bihar jaken pakian, eta horri dara eta gure esplorazio lanak egin ez bakarrik irailetik abendura. Horrek dira pixkat bertan bizi direzen hegazti babestuak, babestu biharrak, markatzen dezkuen epiak. Datorren irailian aztekuak gara eta segurazki interesgarrixe izango da. Jakina, ornitologuekin elkarlanian jarduten dugu, aurkikuntza guztiak eurekin partekatuta, eta foru aldundiko ingurumen zailakin konpartiduta eta euren permisuakin. Elkarlan adibide politxa da. Lekitxoko itxas labarretan eitzen gabizena. Hala balitz, arlo guztietan, hobe. Orduan, labar horretxetan, badakauz esan dako moduan, kuebak. Eta Antzoriz lur muturra da pixkat leku bere izgarrizena. Antzoriz da lur muturran izena. Gero, bertan daon, ermitxa bat, Santa Katalinan ermitxia, izena janin detza, baina berez Antzoriz da bertako izena. Eta Antzoriz lur mutur honetan gitxienez 6 kueba dakauz katalogauta. Lelengua, Antzoriz bat, edo Santa Katalinako kuebia berba etxen da benian jentiak, normalian honi buruz dabil. Eta leku politxa da, bere garaian reja batekin itxitxa egon zan, guk egindako konponketa baten ostian arkeologuekin batera libre gelditzu zen da bizitatzeko moduko leku politxa. Haren onduan oso urre Antzoriz bi izeneko beste hau dakau, hemen argazkixan eta topografian ikusi zeinkiena. Antzoriz bi barrutik, Antzoriz hirugarrena beherago dao, itxasorago, eta desarrollo majua dakan kuebia da. Itxasuakin konektatzen da barrutik. Erakustaldi pixkat, danak erakutsi gotzu eguz, 6 diranez bakarrik. Laugarrena, farol onduan dakau, eta leza bat da, leza ikusgarri, baina ez oso sakona. Eta hone itxasuakin konektatzen da. Antzoriz 5garrena, txiki-txikixa da, eta baitxa 6garrena, Honek dira, lur muturrian bertan dauzena. Lehenguan Antzoriz bat edo Santa Katalinako aztarnategixan, 1963an lokalizau zeban Barandiaranek aztarnategisa, kuebia lehendik ezaguna zan, jakina, eta egun urte horretan Alejandro Zamora lekitxarrak erakutsi zetzan kuebi hori. Eta gero, industu barik egon zan, eta induzketak abiatu ziren alako baten urte asko begeru hau, laro eta bixen, Berganza eta Arribasek egin zeben induzketa bat. Gainetik azalduko, aipatziarren material gizakixak landutako piezak topa izan dira asko, azurrezkoak, arrizkoak, eta aztarna zaharrenetan glaziazio denporoko aztarna dira, itxasua 5 kilometrotara zeugan ekua, bertako beko lautadatik, behian ez zeugan itxasorik, lautada bat zan, eta bertatik pasatzen ziren animalixak neguan, transhumantzian, eta udan, eizatzeko leku bikaina zan. Gainera, goi pleistozenoko hegazti aztarnategi garrantzitsuenetarikoa Europan dao. Antzoriz bat, kobazulo honetan. Elur oreinak dauz bebai, penintsulan topau dira zen berantiarrenak, hau da, gaztienak, hamentxe Antzoriz bat kobazuluan topau zitsu zen. Arrain aztarnak, bebai, nabarmentzekua dira, bestiak beste, 15 kilotako makila hogu azurrak. Eta, Europan kozinatako eskurrik zaharrenetarikoak. Oso interesgarria da eta informazio asko da honi buruz, baina datorren asteko hitzaldixetan eukiko duzue hau guzti hau bizkat hobeto ezautzeko moduan
zera, honek, Asier Gomez Oliventziak, Eduardo Berganzak eta Jose Luis Arribasek emondako hitzaldizetan. Labarretan segiduta, Islia dou beste leku nabarmen bat, ezta? Bistan da, Islan ibili da Kristo guztia, gu etorri baino lehenago, bai, orduan ez gara lehenengoak izan. Baina, bai ostera, zeo zer publikatzen jardun daun lehenengoak, ze gu dakiula lehenago ibili dan jentiak ez dau ezer publikau inun bez. Orduan, 2015an biharrak hasi gendu zenean, zerotik hasi gendu zen, prospektatzen, eta ezautzen gendu zen kueba bakarrak ziren, kanpotik ageri-ageritxan ikusten dira zenak, ezta? Bide onduan dauzen lehetxera txikixak, eretiarri aldekuak, edo izelako zurziluak. Orduan, hortik hasi ginen, eta prospektatzen beste hainbeste topau gendu zen. Biharrak martxan daoz, ondiok amaitxubako biharra da Islan dakauna. Baina, bueno, ezautzen duena, oin arte ezautzen dana erakutzi ingotzugu. Aitzatu behar da bebai, Isla bueltan ikusten dira zen zulo guztiak ez dirala benetako kuebak. Hau da, erreka batek modelatu karstiko segindakoak ez dira. Geixau dira batzuk itsasuen kolpiakin zabaldutako zuruak. Horrek ez duz kontuan hartzen, adez espeleologia elkartian. Orduan, momentu honetan Islan gure kataloguan 6 kueba dakauz, geixau beba dauz, baina ondiok ez gara ailegau, eta euren artean nabarmenenak 3 dirala, esango eunke. Lehenengua garraitz bat izena ipine etzauna da ezautuko zue, pasiboan zuia zirenean inguruan egurrezko barandila bat dakana da, eta gero Kaisparren zaldi onduan itxasora urtetzen dana. Hemendik barrura sartu ginen bere garaian, gure argazkilari onak ez ziren etorri, eta neu gehin behar izan dituan argazkizan, tamalez, baina bueno, ez dakau argazki honik. Ze izan be, sartu ginen ian urrengo gauzak argazkilan on bat itxera, zer etotupau genduan dana tronkoz beteta, bateron batek tronkoz bete daulezia, ez zot inori behiratzen. Orduan, ezin, esplorau, tronkoz beteta dakaulako, eta urte batzutan ezingo gara sartu gorra. Eta esan dago moduan, Kaisparren zaldi ondotik, itxasora urtetzen dau lezionek, tronkuak lagatzen deskuenia. Beste koba bi daoz, baina bisak bat diranak esango eunk. Eta hemen pase luze bat egotzuegu argazki asko dauzelako. Eretiarrixan sartzen gara alde baten, eta Islia barrutik pasatzen dugu, tramo akuatiko bat dakau, baina eskalada bat inezkero, gora paseuta, eta segidu egin ez galeria, desarrollo majo badaka, eta esan dago moduan Islia azpitxik zeharkatzen dugu. Gela hundixenak 15 bider 10 metro ditzu, osea volumen handikuak, eta interesgarria dira bertan dauzen sedimentuak bereziki. Baitza, zona honetan, honekin korresponditzen daben derrubio montoi horrek. Segurazki arkeologikoki potenzial interesgarria da gana. Baina hortaz aparte, ibai sedimentuak, bai bertakuak eta bai kanpotik sartutakoak, eta bertan dauzen fosil paleontologiko importantiak. Ikusten duzuen modua, espeleotema ugari dakaz, eta beste kaldetik lehen sartu gara eretiarritxik, eta oin urtetzen dugu Fraile burura. Fraile burua da hon zulo honetan. Fraile burua hortxe ikusten duen argazki erdi-erdixan. Kueba hau bizitatzeko gatsa da. Ezin da ibili domeketako zapatilekin. Eta holan bada hobe gainera. Ze bertan gordetzen dira zen balixuak, bai paisajistikuak, bai geologikoak eta bai arkeologikoak importantia dira. Eta ez da komeni hor jente asko ibiltzia. Eta gauzak dauzen modura, gatsa da bertatik ibiltzia. Arriskutsua da, hobeto esan da. Bueno. Isli alde batera dagata, gainetik panorama bat eingotzau herrixan koloria eta geologiari. Erakusketan dakazuen panel honetan dauzen gauzak pixkat, aipatu ingoz, gainetik, ze gero, eukiko zue datorren hastian sakontzeko aukerari.
Oindala 100.000.000 urte, gu bizi garen herriko herri hau urpian zeuan eta holakoak ziren, koralak eta beste. Oindala 20.000 urte ostera, lur guztiak azalian zeuazen, baina itxasua 12 kilometrotara zeuan. Estepa baten itxurako lurraldia zen. Eta gaur egunean, itxasua barriro gora etorri da, eta hor dakau gure islia eta gure herriko lurrak berdin, oindala 100.000 urte bizi izan ziren koral eta bestelako animalisen kalzio karbonatuak lagatako arrimultzuetan bizi gara gu. Horretan, hemen dakau LIDAR laser satelite bidezko irudi interesgarri bat, hortan dakau kostaldeko antzinako lineia gaur egunean urpian daola. 30 metrotik 40 metro orako jauzi itxen daben eskaloi horretan. Gainera, hogeian, antzinako ibai baten urbidia ikusi zeinkie, itxasoaz pixan, eta baitxa Lea ibaixa, gaur egunean urtetzen den lekutik ezkerrera eta Santa Catalinako kostalde osotik ziar errekia zoian, horre zeuan itxasorik, erreka bat baino. Hori guzti hori LIDAR irudixen bitxartez jakin geinke. Itxasotik lihorrera joan dabe, dolinak eta bestelako formazio exokarz formazioak be prospektatzeko baliabide ederra emoten dezue LIDAR argazkixak eta geologia aztertzeko zera bebai. Hau, erakusketan panelian hobeto ikusiko duzue, baina harrisa zulatzeko eta gero barriro espeleotemas, estalaktitak eta barriro bir sortzeko prozeso kimiko bat eta prozeso kimiko horren inbertsua azaltzen dezku. Baina, esan dako moduan, hau geologia arloko azalpen pixkat sakon eta hobeto azaldutakoak jasoko duzue Xabier Murelagan eskutik datorren asteko hitzaldi honetan. Eta joan zaitzi. Orduan, labarrak azaldu dauz, baina herri barrura pasauko gara, oin? Zer dakau herri barruan? Bueno, herri barruan dakau karstifikazio prozesua sakonago gertatu dela, horrek ekartzen dau lurpeko galeriak luziauak dira zela, eta hegoaldian gertatu da prozesu hau batez be, Armintxe letraukua eta Lumentza arteko kare harrizko barra horretan. Izan be, esandako kare harrizko barra guzti hori unitate oso, karstiko oso eta bakarra osatzen dabe. Ezaugarri guztiak ditu, unitate karstiko estandar baten ezaugarri guztiak ditu. Kontaktuak, ponorrak edo lurpera sartzeko urbidiak, gero exokarsteko formazioak, endokarsteko formazio tipikoak, dana da, de libro esaten dana. Hierarkikoki antolatuta dau, eta Larrotegiko polgea zein kasteko tren nausixan norabidea noroeste sureste da. Hemen zer horretan, irudi honetan ikusten duzuen lerruak dira frakturak. Orduan horrek dira lurpeko galerixen norabidea markatzen daben frakturak. Esan bia da, lurpeko erreka nagusi honen bideak, gizakixak egindako interbentzioekin asko eraldatu dela, lehen azaldu dugu hobeto hori, eta ondorixoz, IS-100 Armintxeko sedimentua kobazuluan hori data, ubide nagusia, sistema honena, sedimento pilak eta larri bat gertatzen diardu. Urez betetzen da eta kobazuluan paretak, hemen argazkixan ikusten duzuen modura, lokatzez betetzen dira. Bihar bada hor pintura rupestriak egongo ziren garai baten, ez dakiu, zedana lokatzez tapauta dago. Biologia pixkat ikutuko. Biologia hau da, neure lantzen duten arlua, eta pixkat asko da bezateko, baina modu eskematikuan esango du, lurpeko animalixak hiru zatitzan banatu egin gezat. Dira, troglozenuak dira, animali kanpotarrak, baina
jauzi indiralako edo beste motiboren gaitxik lurpian topatzen duzenak. Gero troglofiluak dira, bere bizitzan zikloren bat lurpian ditzen dabenak, adibidez saguzarrak, kanpotarrak dira, baina gero hibernatzeko eta lotarako eta eskobara joaten dira. Eta gero da gauz troglobiuak. Troglobiuak dira benetako lurpeko animalixak. Eta orduan Euskal Herrian topauzan lehenengo animali troglobizua, hau da, Tretxus navaricus, Zara, Lapurdin, 1878an topautakoa. Bioespeleologian lehenengo frantzesak ibili ziren Euskal Herrian, eta gero bertako gentiak ikasi zeban da horreaitxik sortu ziren, horren ostian sortu ziren gero, Serafin Nuagon Bilbotarra edo Manuel Martínez de la Escalera Donostiarra moduko espezialistak. Euskal Herrian troglobiuak nahikotxo ikertu dira, euren omenez, espezie bat baino gehiago izendatu da euskal izenekin, hemen, irudixan ikusi zeinkien modura. Kalkulatzen da lurpian, munduan bizi diran lurpeko espezie troglobiuak 50.000 inguru izan behar dirala. Ez galdetu neri zelan kalkulatzen da, baina adituak kalkulau dabe hola izan behar dela. Hortik 11.000 bakarrik ezautzen dira. Pentsau zenbat gelditzen dira nondiot deskubritzeko. Eta seguro, lekitxo bueltan badirala baten batzuk. Guk, momentuz, 2 topau duz. Arezen. Bata da, horre eskuman ikusten dozuen lekitxo ipiztarko mendimultzuan bizidan arkakusu itxurako hori. Eta bestia, horbeian, iluntzarko zuluetan bizidan parazmatxu hori. Horrek dira espezie barrixak, beste inun ez dira zenak bizi, eta ondiokan ez dake izenik. Adituak, zoologuak ipiniko tokatzen danean. Orduan, aitzatuko bebai, lezietako animalixak nun bizi dira zen. Batzuk esan dago moduan, leku txiki baten bizi dira bakarrik, herri baten, mendimultzu baten, kueba baten inkluz. Eta beste batzuk ostera, eremu zabal baten, ezta? Gipuzkoa osuan edo Kantabriako kosta osuan topatzen dugu. Hori, bebai garrantzitsua da. Espezie barrixak topatzea ez da bakarrik. Kontua da, lehendik bizi dira zen espezie barri batzuk, lehendik bizi dira zen espezieak nun bizi dira zen be, topau erregistratzea importantia da. Hau da, larrotegi gaupueban ez dauzakula jaso muestra biologikorik. Orduan ez dakigu zeintzuk espezia bizi dira zen bertan. Igual, joango gara hurrenguan, hartuko uz muestrak, eta topauko uz litobius espezieko 100 pies bat. Orduan ja mapa ningo beste puntotxo bat. Hemen bebai bizi da. Eta forma horretan osatzen dira ikusten gabizen honen mapak. Esan behar da bebai troglobio guztiak garai baten, dinosaurizuen denporan edo lehenau, kanpuan bizi izan zirala. Eta momentu baten lurpera sartu zirala eta adapteu zirala lurpeko bizi modura. Baina, kanpoko espeziziak eta barruko espeziziak, egoten dira batzutan, parientia dira zenak, ezta? Kanpoko lehengusuak, barruko lehengusuak. Baina beste espezie batzuk ostera, kanpuan, kataklismoen gaitxik edo danadalako extinzio masibuen gaitxik, desagertu inziren. Eta orduan gelditzu dira bakarrik lurpeko lehengusuak. Horrei espezie reliktuak esaten detzau, eta asko dauz. Eta esaten, garrantzitsua dira ekologikoki, kanpoko garai bateko bizimoduari buruz berbaitzen dezkue, informazio oso garrantzitsua emonda. Lurpeko espeziziak materia organikotik edo inorganikotik bizi dira, hortik lortzen dabe bere elikaduria, baina jateko gitxi dago. Eta argi gitxi, eta dana gitxi. Horreitzik, lurpeko espeziziak lur edo iluntasunera adaptabin dira, hainbeste korputz aldaketa egin da, ezta? Itxuak, zuriskak, zentzumen taktiklegatik, kimiko hipergaratuak, horregaitzik ez dira exactamente
kanpoko espeziesien modura. Lurpeko berzinuak izaten dira. Txikixak dira, igezkorrak, leku inaccesiblietan bizi dira eta horregaitxik batzutan, gehienetan oso gatxak izaten dira harrapatzeko eta estuizatzeko. Hemen ikusten duzue, gure muestreorako erabiltzen duzen tekniketako batzuk. Saguzarrak, aitzatu duzen modura, ez dira troglobiuak, baizik eta troglofiluak, eta hemen inguruan bizi dira zenak honek dira, espeziziak. Askotan saguzarrei buruz berbaitzen dugu, eta, saguzarrak, danak igualak balitzaz, baina hemen ikusi zeinkie, Miotis, Miniopterus eta Rhinolophus generoko saguzarren arpegixak zelako diferentia dira zen. Baina, klaro, gabaz dabiz ez duz ikusten horregaitxik argazki hau erakutsi nahi izan detzuet. Eta, bai aipatu beharko da, saguzarrak ekologikoki oso mesedegarriak dira, batez be plaga eta insektuen kontrolerako, eta eraberian oso kalteberak. Hau da, tranquil bizi behar dira. Horregaitxeko basuluetan, kanpantorrietan, ganbaretan saguzarrak topatzen dugu zenian, saiatu biagara eura pakian lagatzen, eta bizimodu lasaixa egin izan deixen baldintzak ipintzen. Animalitzetatik pixkat lurpeko ingurumenean defensa txiki bat egin nahi genduan bebai. Gizakixak, oin arte ikusi dugu, kalte handixak eragitzen dugu ekologikoki eta hori lurpeko ingurumenian behi gartzen da, jakina. Garai baten, Bizkaixan, gizakixa oindala 150.000 urte bizi gara, ezta? Neandertalen denporatik ibili da hemen gizakixa. Eta denpora gehiago ibili gara, hemen argazkixan ikusten duzen etxietan. Gehienak nomadak izan gara, denpora gehienean esan gura dut, nomadak izan gara, ez gara bizi izan leku baten, baizik eta lekuri leku aldatzen, eta noski horrek ingurumenian eragin gitxi, edo kalte gitxi eragitzeko aukeria emon dezku. Hori neolituan aldatu zen, oindala 150.000 urte, esan dugu, oindala 5.000 urte inguru, kanbixo izan hori noiz, eta gure arbasuak nekazaritzan eta abeltzaintzan hasi ziranean. Horrek ekarri zeban, leku baten gelditzeko, bizitzen gelditzeko errestasunak edo eukitzia. Da orduan, hasi ginen ja ezain beste mugitzen. Orduan, gure hondakinak pilatzen hasi ziren, leku baten beti. Eta horrek be, problema hundirik esan, garai horretako hondakinak biodegradagarritzak ziren. Baina noski, hori aro modernuan edo aro garaikidean aldatu izan. Aro garaikidean, 1789 txikona. Gizakisaia hasi zen obra faraonikuak egiten, eta lekitxo bueltan be, igartzen hasi ginean, gizakisak ingurumena aldatzeko, asko aldatzeko ahalmena biderkatu inzala. Eta gainera, 20. mendian material sintetikoa agertu ziren. Ordura arte dana zan hondakin guztiak ziren, harritxa, egurra, materia organikoa, hori desagertu itzen zen. Baina material sintetikoekin problemia etorri zen, ez desagertzia. Eta horrek ekarri zeban zaborren arazua. Ordura arte, esan existitzen zaborren arazorik. Orduan, 20. mendetik zia, lekitxok zaborren arazuari urten bidea topatzeko modu diferentia saiatu izan ditu. Lehenengo, zuzenian, itxasora botatzen ziren, kabauan, batzuk nausitzenak ezagutuko duzue, edo gogoratuko duzue, kamioia zuzenian joaten zara bertera, eta frum, hondakin guztiak itxasora. Ta lezeta eta solope bueltan bebai egin izan zen gauza bera. Gero 70. markadan gardatako zabortegi bat saiatu zen, baina ikusi zen urtegitxiren buruan, arazo soluzinua baino arazo gehiago ekartzen zituela. Bestiak beste inguruko kuebak ondatuta.
Epoka horretakoak dira, IS-100 armintzeko bazulo barruan topatzen duzen argazkiko hondakin gehienak, eta Larrotegi 5, eskuman ikusten duzuen kobazulo txiki hori, zaborrez bete egin zan, eskombroz bete egin zan, eta gaur egunean 80 hamarkadan metro batzutako desarrollua bazekan be, gaur egunean 0 desarrollo daka. Karstak bebai urbanismoan zehozelako eragin euki dau, noski. Eraikinak etxerako orduan kontuan hartu beharreko faktore bada, kuebak dauzen edo ez dauzen. 1663an esate baterako lurrikada bat registrau zan Lekitxon. Lur geruzaren bat mobidu izan lokalki, esan benetako lurrikara sakon bat izan, baina, etxe batzu jauzin ziren. Era berian, 1715an, San Juan talako ermitxia itxasora jauzi zen. Gaur egunean, eraikitza da ona beste bat da. Lehenago beste bat zeuan urertzian. Eta orduan jauzin zen kosta zati bat ermitxa eta guzti. Orduan, logikoa da, kontuan hartu behar da gauzak eraikitzako orduan, hau guzti hau. Eta 80ko hamarkadan esate baterako udalak ikerketa geotekniko bat enkar gauzetzan Ayala eta bestelako autoriei Madrilen, Instituto Geominero de España. Hitzaldi honetan behin baino gehixotan aitatu dugu euren informia. Eta baitxabe, konstruktorien artean, kontratisten artean, inkesta bat egin zeben, bere bizitzako, bere jardun profesionalian topautako kuebei buruz lekukotasuna jasertzeko. Batzuk erantzun zeben, beste batzuk ez. Orduan, Kars urbano izaera hori da gure herrixean berezitzasun handixa. Eta ez detzau bihardan besteko balixorik emoten. Horregaitxik guk Hades Espeleologia elkartean bultzatuko geunke Lekitxoko udala Tarragonako ereduari jarraitzeko. Tarragona oso antzerako herrixa da. Kars batain gainean eindakua da, eta hainbeste kueba ditzu. Baina eurei bizkarra emonda ibili biharrian, Lekitxon gertatzen den modura, aukeratu dabe balixo bat emotia horri, eta bai turismorako, bai historiarako, bai ikerketarako eta bai beste gauzetarako ezaugarri hori, kobazuluen presentzia hori, bai integratzia eta herrixean bizimoduan parte etxia. Investigatzeko moduko bide bat da, gure sugerentzia. Berbat txiki bat eskainiko zauka, bukabiz Lekitxo eta Lekitxo. Baina Lekitxo baino koba gehiago dauz Ipazterren, Milloin, eta horregaitxik nahi genduan pixkat aitxatu. Ikusten duzuen modura, hau da, Hades Espeleologia elkartean katalogua, eta inguruan, inkluso Lekitxon bertan baino kueba gehiago dakauz. Ipazterren, Amoroton, Gizagurun, Aulestin, Mendesan ez dago, ze lur klasiak ez dago hori albidetzen, eta berritxun, zatitxo baten, Milloin, bai dauz, bai asko ikusten duzuen modura. Orduan, muestra txiki bat emotiarren, lau argazki ipinikouz, bertan inguruko kobazuluetan, Lekitxonez, daozen arribitxi geologikuetan. Ezkerrian dakazue abitxarako kobazulua, Amoroton, eta eskuman urgitxikua Gizaguru. Lekitxok gainera hortik ura hartu izan dau urte askuan. Ezkerrian dakazue Trakamail, eskumako ate hori Trakamail da, goixan daun botadun zulotxo hori da Telerixe, eta bekua da Lezate. Danetatik Lekitxok ura hartu izan dau epoka baten ez bada bestian. Jakina, gizakixan aztarna ugari dakauz, goixan ezkerrian, Pepetxo Amar izeneko kobazuluan, eskuman dakau, abitxaran topau genduzen karlisten arma gordelekua, behian ezkerrian, Atxurra kobazuluan eindako santutegi paleolitiko rupestria,
Eta behian eskuman Laminak bi izeneko kueban, Amoroton, topautako apaingarri, azurre zeindako apaingarrisa. Gizakixaz aparte beste animali batzuna aztarna bebai badaoz, eta bihar bada zarata geixen erain zebana bere garaian, Pepetxo Amar izeneko kobazulo honetan erpekadak erakutsi detzu dugu. Lurpeko paisaje ikusgarriak azken finean, eta amendako barriro urgitsi gizaburukua, arlo horretan aparteko kobazulua dana. Azken zatixan sartu gara, eta bakarrik, azken zati honetan aitzatzeko nahi genduana zan, espeleologuok lekitxon egin doun ibilbidia. Kuebetan lekitxon beti ibil izan da jentia, baina espeleologuok, hau da, espeleologia zientzia modura, espeleologia, zientzia de las cavernas, 19. gizalditxik honako kontua da. Euretan aintzindari pare bat badakau lekitxon, Zubietako familiako Jose Mari Solano, bertara eskonduta Madriletik, eta Ramon Adar de Jarza, bertako semia izan ziren arkeologian eta geologian aintzindarisetako batzuk. Alan be, ez dakau registroi, seguro ibili zirela, baina registro espeleologikorik ez dakau lekitxon bertan. Lekitxon bertan egindako lehenengo registro espeleologikoa Manuel Martínez de la Escalera Garratxan egindakoa da, lehen aitzatu duguna. Gero, Jose Miguel Barandiaran dakau, 1900 hogei bueltatik hemen eskualdian iritsi txakua, eta hemen ikusten dugun modura, Garratxan, Antzorizen, Armintzen, IS 156 Armintzen, ez pinturena, garabila baten eta larrotegin ibili izan. Gero 60ko hamarkadatik aurrera, gure aintzindarisak, Bizkaiko espeleologia taldekuak dakauz, eta ibili ziren IS 156 Armintzen, baina, eta IS 100 registrau bazeben be, ez eben bizitzeu, penia, ze arek bihar bada topauzko zeben topau biharrekoa, baina ez eben egin. Gero garabila bat eta bixan behibili ziren, orbueltan, eluntzeta bat eta bi, lezabi, eta audizioan behibili ziren, Bizkaiko espeleologia taldekua. Geruago, 70. hamarkadan, gaztiagoak etorriko ziren, TBM edo Tivoli Batman izeneko talde bilbotarreko jentia, Kobondo, Otoixo bueltako kueba batzutan, eta Espeleo Klub beti goruntz, honek batez be arkeologia kontuen gaitxik bisitatu zeben Antzoriz bat. Eta azkenik geu agertu ginen 1978an. 80ko hamarkadan, lekitxon egin ziren lan espeleologikoak batez bezer ikusi zeukizeben saneamentu sariakin, bere aztergetia, herri barruan saneamentu sariakin zeuan arazua konpontzeko, ezta? Gero, lehen aitzatu dugun, arrisku geologikoen ebaluaketak egin ziren, hirigintza kontuetarako, arkeologuak ibili ziren, edo hazin zitsuezen bere biharrak, Santa Catalinan, Garratxan eta bar, Bizkaiko espeleologia taldekuei larrotegiko baiaria aztertzia enkargau jaken, hidrogeologikoki, eta geu, adez, ibili ginen, baina, bueltan, batez be Amoroto, Berritxun, Gizamurun, lekitxon bakarrik egon ginen, ikusentzunezko proiektzio bat emoten hori, ikerketa edo esplorazio gitxi. 80. hamarkadan, bebai, geu, hemen ja beste taldiak ez ziren ibili, eta adez ibili izan bakarrik hemen inguruko bueltan, Otoixon, gero Iturritzen aparta mediatiko eukizeban istripu bat euki genduan, eta, reskatian mugarri bat izan zen istripu hori. Euskal Espeleo laguntzan garapenean eta babes zibileko egituretan espeleologoak integratzeko pausuan importantia izan zen, baina hori beste historia bat da.
Eta abitxako armak be, arma karlisten gordelekua be, 80 markadian topo gendua. 2000 garrengoa markadian, hortxe sartu nintzen italdian, lan principalak izan ziren abitxara trakamailen, urgitxi ezunetan, saiesbiderako, obri hain baino lehen, prospekzio arkeologiko bat enkargadu jakun, joan ginean, eta joan ginean erako leza batzu jata pautazioa zen, hori berbain leike beste momentu baten. Mere ludin, milioin, eta inuizan izpazterren behi ibili ginen. Eta 2010ko hamarkadan zer, nun, ja sartu ginen garraitzen, sartu ginen antzoriz bueltan, sartu ginen lumentzan, jakina erreguneko kobazulua bebai, letrauku armintxeatea, orduan, eta otoitxon, behi ibili ginen. Hamarkada honetan ja lekitxon gero eta geixo ibiltzen hasi ginen. Eta gaur egunean be holan gabiz, ezta? Hamarkada honetakoa dira, zubiburuan eindako edo mantentzen duzen zaguzarren monitorizazionoko lanak, Garratxa 3ko ikerketa paleontologikoa, itxaslabarretan itzen gabizen oin momentuan martxan darabiun lan lerro hori, eta jakina, armintxe eta larrotegin, esandako moduan, hidrogeologia kontuekin segitzen dugu. Horixe da pixkat gure oingo egoeria. Esandako moduan, Hades Espeleologia elkartia laster 50 urte beteko ditzu, eta pozik bizi gara. Gu independentia gara, ez gara honetatik bizi, ez gara inon diru laguntzan menpe egoten, eta horrek askatasuna handia emoten desku, epien, legislaturen eta proiektuen gainetik ibiltzeko presio barik eten barik lanian. Eta eraberrian, zelan dirurik ez daun, ez gaoz dirua noiz amaitzeko zain eta dirua amaitzen danean ez gara desagertzen, beste ikerketa talde batzutan gertatu leiken modura. Geixa esango, gu falta garanean, bihar bada gure ordezinoa ez daulako, informazio hori ondo gordeta eta urrango belaunaldixen esku mantentzeko konpromisua dakau. Beste batzu jarraitzu ahal izan ditzen gaur egunean darabi guzen ikerketak. Eta egisa esan da plazerra da holan biharra itxia. Pozik bizi gara gu eta esan dako moduan interesa dakanan etorri leike gurekin parte hartzeko gure lanetan. Eta horren bestez, eskerrak emon eta zer interesgarria ikasiko zen duelan esperantzan, agur esaten dutzuela.